Euskal Herri Irratia entzuten ari zara, FM-ko 88.3an eta euskalherriirratia.eus webgunean. Gaur, beti bezala, O plazan gaude, goiz-goizetik, zuen berri emanez eta nola ez, Peio Arginarena lankidearekin. Egunon, Peio? Egunon, Saio Alkaizar, nola dijoaz, San Ferminak? Ongi esan... daukazu, ez da? Bai, lo egin dut ongi esan beharko, uste nun bigarren eguna zela eta ohartu naizenerako hirugarrena da, orduan positiboki baloratu behar dut. Ni badakizun nola egin dudan hanka gora. Eta nik uste dut horrela gehiago deskansatzen dela oraindik. Zahar baten aholkuak dira, nahi baduzu hartu, eta horrela egin dut nahiko gainera. 10 ordu inguru, eta gaur ongi nago berriz ere festari heltzeko eta gaurko saioari heltzeko. Gaur uztailak 8 egun berezia San Ferminetan. Igandea nabaritzen da, ezta? Autobus geltoki ingurutik pasatu gara eta hortxe lagun mordo bat zijoazen ja Iruñetik kanpora. Asteburua pasatu dutelako, beste asteburu bat ere izanen da San Ferminetan urrengoa. Jende asko beraz, uztailak 8 eta gaur 40 urte atzera begira jarriko gara San Ferminetan, egun berezia baita, Saioa. Bai, 40 urte dira polizia Germán Rodríguez hil zuenetik, eta badakigu 40. urterenaren arira, Germán Rodríguez gogoan 1978 plataformak gauza berezia bat prestatu dituela, hilabetero ekimen bat izan dute, eta aurten, jakin badakigu Horreaga etorbidean izaten dela urtero omenaldia, eta bertan geratu dira, baina manifestazioan joanen dira, eta udaletxeko plazan amaituko da ordu batean. Hortxe izanen da ekitaldia, hainbat pertsonek hitza hartuko dute, oroitzeko eta batez ere egia, justizia eta erreparazioa eskatzeko urteroko gisan. Hori da, 40 urte joan dira, eta oraindik ere egia jakiteko dagoela. Egia, badakigu zer gertatu zen. Aitortzeko, ez da? Aitortza, ez da, falta da, eta desklasifikatzea informazio guzti hori, baina hori baino gehiago espazio franko daude San Ferminetan, eta horien berri ematen dizuegu ikusentzuleok, egunero ikusentzuleok Euskal Herri Irratiaren bitartez ari garelako gure saioa ematen, baino baita telebistaren bitartez, Xaloa telebistaren bitartez. Errepasoa emanen diogu saioa, gure gaurko egitara ofizialari esate baterako? Hori, egitara ofizialean, Peio, gaur 8 ditu hilak, eta lehenik eta behin lehen dagoena, goizean hauek festa hauek, Askatasunaren plazan, dakizuen bezala, urrentzako hainbat jarduera, eta birjolastu takoneran dagoen jolasgune hori, birtzeklatutako osagaiekin gainera. Gainontzekoan gauzapia, baino zenbait aletuko ditugu, musika kalean izanen da, ohiko gisan, dantzak Saraste pasealekuan, jotak, txotxongiloak, eta gainontzekoan kalean ere hainbat kontzertu betiko martxan garrantzitsuena berri txarrak, baina gero emanen dizuegu horren berri. Hori da, gero kale nagusian Black Fermin egitaroa prestatu du Katakrakek, eta gaur 8 igandea Tremendo Surko eta Blacklist Soul Band izanen dute, Brickpako kantuan, senegaldarra da, eta hemendik ordu batera, hementxe izanen dugu, akapela abesten, euskaraz ere, zatitxo bat ere, abesti batean eskainiko digu. Zer gehiago daukago, hemen Oplazan eta Errekoletatan? Herrigunean antolatu dute 2 plaza euskate, bakigu Oplazan, hementxe bertatik ari garagu, eta hemen 11-etakoak ikus ditzakegu maizen bait, eta jendea gozatzen San Ferminetan, 5-etan Andreina Jolin izanen da, talde bat, kantak eskaintzen, 8-etan Eskalastika, eta 9-etan Gabenara Erromeria, eta Errekoletak plazan hortxe bertan ondoan daukaguna, ordu bat 10-etan Batson System, 5-etan Iruindarrok Elektrotxaranga, eta 11-etan Rude Pride, Mango Good Ultimatum, eta Errege Sound. Eta oinez txokoa, hementxetik 50 metrora daukagun oinez, Nafarroa oinezek antolatutako jai eremu horixe, berezia, eta gaur oso kerezpanago bertsoak izanen dituzte bertan, bertsoak protagonista ia egun guztietan Iruñean. Bertsoak izanen dira toki askotan 8 saiorekin osatu dute gaurko eskaintza, aste guztikoa. Eta gaur zuzen ere egonen dena bertso saioa uztaila 8 igandea 9-etan oinez txokoan gau ez beraz, eta bertsolariak honako hauek, Oiana Iguaran, Gipuzkoarra, Idoia Granizo, Altsasuarra, Eneko Olazkoz,
berare sakandarra, eta satskara satorre sakanako jendea batez ere ikusten dugunez, eta esan dugun bezala oinez txokoan, eta gainontzeko egunetan, esan zi bertsosaioak ere izanen direla iaia egunero, bihar bi, bat balkoitik balkoira izanen da, eta bestea bertso jaialdia, bat Iruñeko udalak antolatuta, eta bestea Launikak antolatuta. Bueno, eta honak entozela ikusi ditugunak, erraldoiak eta buru handiak, bigarren zabalgunean ikusi ditugu, eta bigarren zabalgunean ibiliko dira, ez dira bete-betean aldezarrera sartuko gaur, bigarren zabalgunean ibiliko dira. Beste espazio zenbaitera ere egin genezake salto, baina nik uste dute orduak aurrera egiten duela, eta hasi beharko dugula gure gaurko saioarekin. Lehenik eta behin, entzierroaren kronika eginen dugu, beraz, Iruñeko irrintzi dorretik entzierrora joateko indikatiboa, mesedez. Entzierroaren kronikari ekinen diogu orain, izan ere Iñaki Zugarron dago gurekin, ongi etorri lehenik eta behin Iñaki. Opa, egunon guztioi. Zer moz joan da entzierroa? Ongi. Zurua busit egon da gaur, baina, iganda izanik, agian euria dela eta jende gutxigo eta leku gehiago, eta, Santo Domingon nahiko ongi. Oroitarazi ezagun Jose Eskolar ganadutegi aritu dela gaur, 2 minutu 56 segundu kosta egin zaia ateratzea, egia esan da, suziria lertu eta hortxe egon dira segundu batzuk joaldunak atera ezatera, eta behintzat ez da darkaturik izan, hau kronika orokorra da, baina gero gustatuko litzaiguke zure perspektibatik kontatzea, nun egiten duzu zukorrik, Iñaki? Ni niretzat leku espezialenan, egite dut, Santo Domingo aldapan, nola esan, jende gazte, nahiko jende gazte biltzen gara, irundarrak, eta bada ez dakit, niretzat leku espezialena. Berexiena, Berexiena, bai. Eta gainera, ni ustez, bada Iruñeko jende gehienak maite duen lekua. Eta derrigorrezko galdera, beraz, nola bizi izan duzuzuk momentu hori, suziria lertu da, eta ikusten zenuten zezenak ez zirela segituan ateratzen hori bezala. Zer nolako pentsatzen dut nerbio momentuak izan entzirela? Pixkat horre, urduritasuna, baina, saltoka, berala ikusten duzu jendeak horrika, eta, Eta ikusi dugu zenbait eroriko izan direla, beti izaten dira Santo Domingoko malda, baina ez dakit nola bizi izan duzuen zuek, tentsiuneak, ez nola izan da? Nire ikuspuntutik behintzat nahiko lasaia. Esan beharreko da, agian udaletxe plazan, nire kasuan, nire aurrean baztegoen hor giri bat, hor kamara eskuan. Kamara eskuan, entzierro barruan. Entzierro, erdian gelditu da, eta bizkat horre eskibatu beharra, baina, nahiko ongi, bai. Ongi joan zaizue orduan, eta gero esan dugu euria egin duela, badakigu likido ez irristatzeko likidoa botatzautela azken urteotan, zer nolako balantzea egiten duzu? Batzuk esaten dute samalda ez dela zatitzen eta okerrago izaten dela korrika egiterakoan, beste batzuk eskertu egiten dute sortzen den lasterketa mota, zuk zer deritzu, Iñaki? Niritzia da pixkat hor entzierroren esentzia kentzen duela, bai. Gaurkoan ere ikusi da, egin dute kurba hori, ez da, eman dute, eta sartzerakoan nahiko samalda batu eta saldoa bat egin joan da. Bai, orduan hori ikuspuntutik bizkate, horre esentzia galtzen da, bai. Eta Jose Eskolar ganadutegiarekin izaten hori dira darkatuak, aurreko urteetan behintzat bai, eta gaurkoan ez iruditzen zaizu zer nolako ganadutegia da, zer nolako zezenak. Behintzat aurten ez dute buelta eman. Hori da, beti ematen dute, ez da? Hauek badira atzera ekiten dioten. Bai, orduan aurtengo entzero lasaiagoa. Lasaiagoa izan da, eta, zure iturei begira jarriko gara beste behin, ez dakit, hau zenbatgarren entzierro izan den zuretzat, aurretik ere? Aurtengo San Ferminetan edo... Orokorrean, aurtengoan pentsatzen dut, bigarrena edo... Ni abasi urterekin hasi nintzen. Eta dauzkatzu horrein txertan? 25. Osea, baira urte batzuk, da? Nola egiten duzu batzuk, erreserbat zaituzte egun batzuk propio korrika egiteko, beste batzuk urtero? Guztitan, osea, juligan. Juligan. Baten bat hor erdialdean edo guztien dugu, baina saitzen ez guztietan korrika. Eta esaten da San Ferminetan urteekin asko aldatu dela, ez da? Lehen jende gehiago gutxiago betitz egiten da, eta galdetuko nizuke, badaukaz urte batzutako perspektiba, 9 urte baira korrikaritzen zarela, ze evoluzio izan dute entzierrok urte honetan, jendeari dagokionez bederen? Jendeari dagokionez, ni ustez berdin daudela. Berdin.
Entzierroa bai, behintzat. Gero bai San Fermina, Serfinatan, ni ustez jende gutxiko, nabitzen dela, hoi bai. Baina entzerrotan horrekorrean berdin, bai. Eta zu gaztea zara, galdetu nahiko nizuke horri buruz ere bai, nola ikuste duzu jende gaztearen artean entzierroaren ohitura? Pixkat ez zaila dago. Zaila da izango da mantentza, baina bueno, ni ustez kontzientzia dagoela. Eta biltzen gara hor talde nahiko handia, gazteak, gaina irundarrak. Eta bueno, ni ustez, eta espero dut, mantenduko dela, eta hor kontzientzia pixkat piztu behar da, Iruñeko gazteen artean. Hortxe deialdia beraz? Zer? Deialdia gaztei, animatu daitezen. Bai, kastaina denoi gustatzen zaigu, baina bueno, korrika egitea baita egin daiteke, bai. Osong, eta galdetu harrizun, zein den zure unetxoa gogokoena, entzierroan gertatzen dena, zein da zuretzako beresia dain hori, galdu ezin duzuna? Pixkat hor sartzen zarenean, eta lagunen arteko hor besarkadak, zorte eman, hor da beresina, kantua, azken kantua, azken besarkadak hori da niretzat, bai, berestia. Gaurkoan tartetxoa izan duzu korrika egiteko ongi sartzeko, ez sartzeko, nola? Bai, gaur nahiko ongi, gainera, bueno, mantxoak gaur, bai, hasieran ez duen zezenak horre pixkat entzierroa irekitzen, orduan hori, karrik erentzako hori txarra da, baina, bueno, entzierroa pixkat doiago joan da, eta orduan, bueno, erritmoi dagokionez, ongi, sartzeko eta teatzeko ongi. Oso, Iñaki Zugarrondo, Alde Zaharreko gaztea, zara aukertzen ez baldin manaiz, Iruñekoa bertakoa, entzerroan egunero aritzen dena, gutxi gora bera honekin agurtuko ginateke, ezakin nahi duzun azken aholku bat edo falta dira egun asko, zer esanen zenioke korrik atera behar diren oieri? Hori ez dakit, barruan eraman behar da, sentimendu bat da, eta bueno, ez dakit. Korrika egin nahi duen gazteari badaukala hor aldapan tartetxo bat, eta ongi torri izan. Ongi torri izanen dela. Bainaki Zugarrondo, eskerrik asko kontatzagatik. Bai, eta barkatu, baina bueno, agurbe berezti bat bidale nahi diot, nile egun Adur Ramirezi, kartzelan dagoena, eta entzerra korrikatzen zituena, eta bueno, mendik agur berezti bat bidelen idiot denari eta preso den euskal preso politiko guztiei. Oso, ongi agurra beraz, Altsasuko gaztei eta presoei mila esker Iñaki Zugarrondo, gurean izatagatik, entzierroan, ongi izan, animo gainontzeko lasterketetan ere, oraindik batzu falta zaizkizula, gozatu batez ere, eta goren irrintzi dorrera joanen gara, berriz ere, eta segituan izanen gara zuekin. Oso ongi. O plazatik zuzenean jarraitzen dugu, Euskal Herri Irratiaren sintonian zaude, Sanfermintza saioa, Entziorra hitz egin dugu orain arte, eta gauera begira jarriko gara, 11etan zu festa izaten delako, zu artifizialak eta zu artifizialen arduradun zuzendari Mikel Pagola. Egunon eta ongi etorri? Egunon, mila esker. 11etan esan dut, azten direla, gaueko 11etan, baina hori ez da horrela, garai batean, bai, bosgutxitan lehenengo zuziri bat pizten zenuten, abisatzeko. 10 gutxitan zen. 10 gutxitan, gero bosgutxitan beste bat. Abisua, bigarren abisua. Bigarren abisua teatroan bezala, ezta? Eta gero, hirugarren abisu bat ere bat zegoen? 11 puntutan, hortan esan. Oso ongi, eta orain atzeratu egiten dira, zergatik atzerapen hori? Ez dakit, noaingo aireportura begira jarri beharko genuke? Hori da gauza. Iaz, bueno, udaletxeak orain dela ez dakit zenbat urte, baina egiten zuena zen, derrigorrez, aireportura deitzea, eta baimena eskatuz, ea bota genituen zuak edo ez. Arriskua zegoelako abioiekin. Hori da, baina esen inoiz, pasadako urtetan esen inoiz ezer gertatu, iaz ailegatu ginen arte. Mikel, baino, arazoa zein da, abioiek bertan hartu behar dutela lur, Iruñean, edo Iruñetik kanpora joan behar dutela? Biak dira arazoa, eta gauza da, zuek ez diete abioi eman behar, ez diete jo behar, baina dizdirak, abioiek eramaten dutenei, pilotoei, por lo visto,
gaizki edo ez aiela ondo... Bai, despistatu ditzaketela. Hori da, destelloak eta barren gauza da. Bueno, nazioarteko lehiaketa dugu Iruñekoa, beraz, kalitate handiko sufesta da gurean. Bai, 19 urte daramazkigu ja nazioarteko lehiaketarekin, eta iaztik egiten duguna da pauso bat handiagoa eman, eta egileen arteko lehiaketa egin. Zu egileen diseinatzaileen arteko lehiaketa, eta hori ez da inun existitzen. Gugera Iruñekoa da zu festa, munduko zu festa bakarra egileak ekartzen dituena. Egileak diozunean... autoreak, diseinatzaileak, diseinadoreak. Bueno, eta nongo diseinatzaileak dira horiek, esate baterako aurten. Iaz baita, jasi ginen iaz, horrekin. Nongoak dira? Hemen Espainiako batzuk, noski, Balentzako askok, eta gero lau atzerrikoak. Hori iaztik hartu ginen, hemengo bat, atzerriko bat, hemengo bat, atzerriko bat, salpikatu, tartekatutak. Bai, eta zuziriak noiz prestatzen dituzue? Esate baterako, gaur goizean, euria egin duelako, atzo ere, goizetik prestatzen dut, hasiko zaretela, gauean piztu lehertu behar dituzuen zuziri hori prestatzen. Claro, beira, udaletxeak egiten duena da, gaur gabean, edo gaur bederatzitan, biharko zuak dira produktuak, etorri bardia Iruñera, eta gordetzen ditugu. Eta orduan, gaur aigatzen dira Iruñera. Bihar, hasten dira, goizeko bostetan edo seietan, hasten dira prestatzen. Precisamente, behar bada, oiruia egiten duelako, eta edo zein arazoa daukatelako, eta ordan oso goiz hasten dira prestatzen. Eta beraiek prestatzen dute. Beraz, gaur goizeko bostetan hasi dira prestatzen dagoeneko Ziudadelan, ezta? Atontzen dituzte zu hoiek? Gaur bertan ez dakit zein ordutan, eta galdetuko dut orain, baina atzo goizeko bostetan hasi ziren prestatzen. Pensatzen dut, plastiko batzuekin babestuko dituztela, zerbait egingo duzuela ez gustitzeko? Gaina legeak, indarrean dagoen legeak, obligatzen du, gauzak plastikokin jartzea, eta beste batzuk txikienak eta digitalak esaten ditugunak, monotiroak eta bar, hoiek direktoki ja plastifikatuak etortzen dira. Berez, euria eginda esake eta gainera, pentsatu behar duzu, zuak ari direnean bertan, erortzen diren txispak, ondarrak, txinpartak, ez diete gero etortzen diren zuei afektatzen. Berez, euria eta inkluso zuara ezin dira sartu eta guztia geratzen da beti plastifikatuta eta ez da itxita. Ezu, pasaden San Ferminetan Donostiako lagun batzuk etorri ziren egun batean eta esan ziguten Donostiakoak beste koska bat gorago daude, ezta? Politagoak dira. Oso polita da, Ondartza eta Kontxako badia, oso polita. Baina Donostian ez daukate oso garrantzitsua da Donostiako zu festa, lehiaketa internazional baita, nazioarteko lehiaketa da, eta behar bada Europako bai, zaharrena barkatu, euskera erdoilduta daukat, eta zaharrena da, eta gainera asko aportatu egin du bolborako munduari. Oso garrantzitsua da, baina gu daukagu hemen, 16. mendeko Ziudadelako harresiak, daukagu Europako behar bada eta Espainiako fijo, botatzeko area luzeena, 150 metroko luzerako eszenarioa, zuak ikusteko, baita hiriaren erdian gainera, eta Donostian baino seguritate gehiago. Metro gehiago dauzkagu, seguritate tartearen hortan. Bueno, gutxi gora bera, zenbat... Eta gero gera,
egile edo diseinatzaileen lehiaketa bakarra. Hortxe Espeziala, koska bat. Diferentea dira eta beak oso garrantzitsua dira. Delikatesen, beraz. Baina hemen Iruñan adibidez, 16. mendetik daukagu zu festak edo egiten zirela San Ferminetan. Beraz, bolbora zaleak izan gara beti. Betidanik eta Donostia baino luzeagotik. Bueno, beraz, bolbora maite dugu Iruñean, baina zuk Valentzia aldera jo zenuen, ezta? Bai, hemen adibidez, garai hartan... Bertan bizi zarelako. Bai, bitxina, baina garai hartatik, 16. mendean hemen baziren bolbora egileak edo piroteknikoak. Hemen bertan Iruñekoak ziren, Baina hori bukatu egin zen, Carlos III egin zuen lege bat, prohibituz, Bai, galeraziz. Galeraziz, 52 urtez. Eta orduan, hortan ja, hemen zaletasun hori pixkat jaitsi egin zen, eta orain berriz, gorantz doa lehiaketa, nazioarteko lehiaketa egin. Bueno, eta lehiaketa batetik bestera ibiltzen zara, nagusi, Iruñean, zuzara, arduradun nagusi, zuzendari nagusia, baina esate baterako Tarragonatik etorri berria zara, antxe jurado lanetan ibili zara, ezta? Epaile? Bai, aurten epaile ez naiz izan, baina ezin 6an eta 7an, uztailaren 6an eta 7an, ezin nintzelako egon, eta beste kide batzuk joan dira ara nire kubritzeko edo, baina bai egon garela, eta nik beste lehenago biziko egunetan egon naiz aholkulari bezala, epaimaikideen aholkulari bezala. Horixe da, eta hemendik San Ferminak amaituta nora zoaz? Tuterara, noa? Hanko ez daukate zu festa, konkurtsoa edo, baina daukate 6 egunetan, Txantanako festetan, dauzkate zu txikia, Irina Maio txikiagoak, baina dauzkate 6 egunak zuek, baina euskara barkatu, nola? Bai, euskara apur batean galdu duzu, ez guztiz, baina Valentzian... Guztiz ez dut inoiz galdu. Baina Valentzian katalana ikasi duzu apur batean. Bizka, baina ez pentsa asko baita, ez dutelako asko hitz egiten, eta orduan irian bertan. Nire lagunek guztia dira, Valentzian ez egiten dutela, edo katalan ez egiten dutela, baina nirekin egotean ez dute egiten, eta hori da, hizkuntza galtzen da erabiltzen ez denean, edo ez da ikasten hitz egiten ez dizituenean. Bai, beraz, Valentzian askok eta askok badakite, Valentzianoz esan behar nuen katalanez. Berdina da, baina bertan han Valentzianoz etun dute, baina katalana dela, bai. Baina etxean gordetzen dute. Hori da, bai. Egiten dute etxean eta bereien artean, ikusten denean, baina norbaitek etatzen baldin bada, ez dakiela, aldatu egiten dute, naiz eta zuk eskatu, zaidazu, hitz egin dazu, Valentzianoz nik ikasteko, hasten dira eta bigarren ja frasean aldatzen dute. Hori ez dakit, bai. Bueno, nik galdera egingo dizut orain, eta zu katalaneraz erantzun. Ez dakit aldeko duan, Bueno, txikitatik petardoak pizten zituen mutil bihurri horretakoa zinen? Ez, zu, katalanez, eman behar dira zu... Un poquet només, nintzen. Beraz. Berez, polbora edo... Saletasun hori... neukan baina artistikoki begiratu, nolako formak eta egin nezakeen hori manejatuz. Eta ez berez patarda botatzea edo soinu hori estandak ez ziren nire gauza. Ni beti artistikoaren aldetik egiratu egin dut eta zelatasuna horra izan da. Beraz, zu artifizialekin liuratua egon zara txiki-txikitatik. Betidanik, eta hori Valentziara eramaten nire gurasoekin joaten nintzelako, eta nire anaiarekin, apesa zen, jarraitzen du izan osaba bat, salesianoa dena, eta orduan eramaten ginduten Valentziara, eta han, txundituta geratu nintzen, nolako hainbesteko eta hain handia diren zuekin. Baina oraintxe, hemen Iruñan egiten dira Valentzia baino zu
handiagoak eta hobekoak. Oso ongi, Mikel Pagola estimatua dago, gainera urte oro gurera etortzen zara, eta hurrengo urtean ere gurean nahi zaitugu ongi joan dadila. Etorriko naiz, eta horrela euskera berriz errekuperatzeko edo, oso ongi. Itzuten dizuten, Katalanera agurrezan, eta kitxo. Adeu. Mikel Pagola. Mikel naiz ni hemen, eta eskerrik asko ekartzeagatik ona, zu festaren, eguneako zu festaz hitz egiteako, eta beno. Eta moltes gracias. Moltes gracias. Aio, eta ongi izan, eta orain bestelako mezuak entzunen ditugu, Iruñeko irrintzi dorretik, publizitateari tarte. Oplazatik zuzenean jarraitzen dugu, badakizue, Euskal Herri Irratiaren sintonian zaudete, eta Xaloa Telebistaren bitartez ere ikus gaitzakezue. Bestelako gonbidatuak orain, Nafarroako Gobernuko eledun, bozeramaile, eta hezkuntza kontseilaria daukagu gure artean, Maria Solana, egunon, eta ongi etorri? Egunon, eguerdion, eskerrik asko. Eguerdion, baina egunon ere txurroak eta txokolatea jan dituzulako ona etorri aurretik. Ja, unez gero nago lehertu hauean sartzeko nago ja. Eta hor daukat garagardua zain, bai, ja denetik egin dugu gaur. Rumekin tokatzen zitzaigun, eta jungara lagun batzuren gana Santo Domingo kaleko piso batera, ederki. Hor 8 bat ume, ikusi dugu entzierroa irteten, euria leherrere bai, eta gero mainoetako roska oso bat, txokolatea eta gero erraldoien gana, oseak honez gero ibili ditugu ez dakitzen bat 1000 kilometro, o plazara llegatu baino lehen, bai. Maria, esan diazu, nik esan dut txurroa eta zuk porra. Ez berdinak direlako. Roska handi bat da, hola, egiten dute, hola, txurro erraldoi bat, gero egiten duzozok zatitu eta banatu. Eta mainoetan. Mainoetan. Mainoetakoak, oiek Sanferminetako klasikoak dira, ez da? Ez dakit klasiko, baina gozoak. Gozoak, oso gozoak. Bai. Gozoak zenbait une politika gintzak eta besteak garratzak. Bueno, itzeingo dugu politika, zapur batean nahi baduzu, pentsatzen dut koalizian gobernatzea ez dela erreza eta horren isla esate baterako Iruñeko udalean zer gertatu den, 4 alderdi udal gobernua babesten, Asiron alkatea babesten, baina bat-batean Arantzadiko eta Izquierda Ezkerrako zinegotziak kargugabetu ditu Asironek, beraien arteko gora berak eta tirabirak ezagunak ziren. Ez dakit Nafarroako jauregian, eta zuk zuzenean ezagutzen duzu bertako egoera politikoa, 4 alderdi ere, gobernua babesten, orekari eusten diozue, oraindik ere, naiz eta desadostasunak ere tarteka gaizen baiten inguruan oso ezagunak izan. Bai, eta publikoak eta eztabaidak ere publikoak izan dira. Ezberdintasun nabarmen bat dago. Eta kontua da, 2015ean Usue Barkosek erabaki zuela ez zuela osatu behar koalizioneko gobernu bat. Asko kritikatu zuten orduko horretan eta bazen nork nahi zuen sartu gobernu horretara beste batzuek aldiz ez. Baina Usuek hartu zuen erabakia eta izan zen koalizioneko gobernurik ez egitea. Urteak pasa ala, ikusi izan dugu gainera ze urte komplikatuak izan diren, estaturako zenbat hauteskunde egon diren, zenbat gauza pasatu diren tartean, eta inoiz presidentak berak esan izan du, ezkerrak ez genuen sortu edo osatu koalizioneko gobernu bat. Gobernua, Nafarroako gobernua sostengatua dago hori bai, 4 indarrengatik eta bereziki 4 indar horiek sinatutako akordioan oinarritu egiten du gobernuak edo behintzat saiatu egiten gara horretan oinarritzen gure eguneroko jarduna. Mi hortik aratago egia da gobernua ez dagoela berdin osatua eta horrek eman dio horrelako babes bat gelditzeko aparte eztabaida partidario edo alderdien arteko liskarrataz. Dena den, urte bat besterik ez da falta hauteskundeetarako, 2019an izango diren hauteskunde bozetarako, eta horren
horrek agian areagotu egiten ditu tirabora horiek handitzeko forman, ez da? Ari gara ikusten, ja da, ez da nik ez dakit hasi ote den kanpaina edo ez ote den bukatu. Ze badirudi zenbaitetan 15-etik ere bagabiltzala kanpainan, ez? Orduan ari da, nik uste eta normala iduritzen zait ere bai, inoiz esan izan dut, gobernuko bozeramaile bezala galdetuta, esan izan dut normala dela ere bai, ze kuatripartituan edo laukoaren guardasola handi horren baitan sartu izan dugu legealdi osoan zehar dena, eta normala eta zilegi da indar bakoitzak eta sigla bakoitzak, bueno, aditzera eman nahi izatea zeintzuk diren bere erronkak, zeintzuk bere postuak, zeintzuk bere iritziak, zeintzuk beraien balorazioak eta bar. Orduan hori normaltasunean sartzen da eta ari gara ikusten, indar zenbait ari dela, bueno, markatzen bere terrenoa eta bere politika konkretuak eta ja urratzak ematen por libre. Bino oroar, orain arte bederen, oroar esan beharra daukat ere bai nahiko leialki eta fidel mantendu egin direla batez ere akordio programatikoari. Bueno, lau alderdi, bai, Iruñean, udal gobernuan, eta lau alderdi Uxue Barkos babesten Nafarroako jauregian, zenbaitiek indar gehiago daukate, beste batzuk txikiagoak dira. Handiak jakindu txikiaren aurrean behar zuen bezainbesteko protagonismoa ematen, eta txikiek jakin izan dute zure ustez haien indarra mugatuagoa zela, eta haien iritziak ere mugatuagoak behar zutela izan. Iruñeko udalera begira, esate baterako, distantziatik, nola ikusten duzu? Nik udalean zer duten edo nola kudeatu duten ez dut baloratu behar. Osea, ez dut bertan bizi, ez dut gertutik bizi, eta beraiek dakite ustez ongi zer egin duten, bakoitzak zer egin duen, zer nolako ibilbidea egin duen legealdi honetan, eta zergatik hartutako erabakiak ziurrenera, bueno, badaude ongi justifikatuk eta denetako argudiorik badela bizitza honetan jakin badakigu. Gure kasuan, parlamentuan, lau indarron artean, beti eginda hartu berdin txikia zein handia. Eta lauen arteko erabakiak hartu egin dira berdin. Hor ez da ponderatu eta ez da baliatu bakoitzak zenbat ordezkari dituen edo zenbat parlamentario kasu honetan, ez? Ze azken batez, akordio programatikoa naiz da egintzen jorratu parlamentuan eta bertan egintzen zinatu, ez da parlamentarioen arteko akordio bat, baizik eta siglen artekoa, alderdien artekoa, eta hor alderdi denak, sigla denak edo koalizio denak berdin-berdinak dira. Agian parlamentuan buruko min gehien sortzen duena, ez da lauen arteko harremana, baizik eta indar jakin batean, haien artean sortzen diren liskarrak horrek gero bere isla duelako laukoaren artean. Hombre, horrek komplikatzen du, bueno, pues eguneroko martza, eta zenbatekin egin behar duzun bildu, edo zenbateko bileratan zenbat jendek hartu behar duen parte, alderdi edo alde batekok, bestekok, mi orain arte antolatu egin dugu ongi. Ez dakit beraiek barruan ongi antolatu duten edo ez, hori ikusteke dago gero zer gertatuko den. Baina printzipioz denekin eginda kontatu eta denekin eginda lana. Eta gero txiki batzuek ere bilatu izan dituzte beraien sozioak nahi izan dutelarik eta behar izan dutelarik eta ari naiz izquierda eskerraz. Txikiak dira, bino beti ere laurden bat baliz bezala tratatu egin izan ditugu eta gure arteko harremana horrelaxe eginda garatu, bino beraiek ere, beraien politika jakin batzuetan bilatu izan dituzte sozioak kanpoan eta inork ez die kritikatu hori. Bueno, 26, lau alderdi jakin, ez dakit bestelako aritmetikak begiratzen ariote zareten urrengo legealdirako, batek daki berriz ere 26
lortzea posible izanen ote den. Nik espero kalkulagailua prest daukazue? Nio ez dago kalkulatzerik. Ez dago kalkulatzerik, segero joan behar dugu dendenek botoa ematera, edo nahi dutenek eta auskalon hori eman nahi dioten botoa. Hortaz, nahiago kalkuladorakin gora eta bera ibili ordez, nahiago eta garbiago lanean jarraitu, proposatutakoa bete, konprometitutakoa bete, eta aurrera jarraitzean ikuste du dela hori da gakoa. Eta gero bakoitzak inberko du erabaki hartu, botoa ematera jun, hori oso importantea da, eta ikusiko dugu zeinek ateratzen duen zenbat eta nahikoa haute den aldaketaren gobernuarekin aurrera egiten jarraitzeko. Bueno, esan dugun bezala zen, Nafarroako gobernuko eledun bozeramaile zara, baina hezkuntza kontseilaria baita ere, eta batez ere oposizioak elkarrekin lana egituen duen oposizio horrek, PPek, UPNek eta PSNek, batez ere fokoa jarri dute bereziki hezkuntza departamentuan. Eguneroko buruko minak dituzue barruan gainera, ez da? Hainbat lagune dimititzen dutela etengabe, eta ez dagoela bakerik infernua dela hori, imposizioa, euskara imposatzen ari zaretela eskoletan, diskurso horrekin ari dira etengabe. Bai, hasieratik. Oposizioaren tripartitoa zaritzen garagu askotan, eta egia da, horretan bat egiten dutela denek, eta igual dela PSN, zein UPN, zein PP. Badaramate legealdi osoa, behintzat bai hezkuntzan batzordean, neri tokatu egin zitzaidan hasierakoan parlamentari gisa ibiltzea aurretan, eta geroztik tokatu izan zait, eta orain tokatzen zait kontseilari bezala ibiltzea. Eta hor, komisio horretan, batzorde horretan intzuten dituzunak, hori ez, igual dio zeinek hitz egiten duen da, bat, oposizioak bat egin du, eta bat egin du hezkuntzari begira, bai, hezkuntza departamentuaren kontra, eta eraso jarrai batean, batzutan eta gehienetan esan behar dizut nire aburuz, fundamenturik gabe, argudiorik gabe, bino zarata haunitz egiten, eta nahiko ardura gutxiz. Dena den, hezkuntzaren munduan, zenbaitetan ere, irakaskuntzako hainbat eragilek kontra egin dute, zuen kontra egin dute, baina azken egun hauetan, eta zuk sartu aurretik esan diazu, ezta, oso kontent zaudetela sindikatuekin lortu duzuen lan harremanarengatik. Bai, hezkuntza hitzarmena sinatzeke daukagu, datorren abenduaren 24an jarri dugu data sinatzeko, bino pasaden uztailan 4an egin genuen mahai sektorialean nolabaiteko bozketa bat, jakite aldera zeinek eman behar dion babesa hitzarmenari. Eta horretan, jada esan dezakegu lortu dugula gehiengo sindikala, eta sindikatuen gehiengoak ere egonen dela hor bere babesa ematen gauza ezberdin bidira, izan ere gehiengo sindikala lortu egin izan da LAB, Komisiones Obreras eta Amperekin, eta gehitu eginda ere bai UGT, esan beharra dago, hezkuntzako mahai sektorialean UGTek baduela hitza bino ez du botoa, eta hortaz portzentajerik ez dauka, bino eman nahi izan dio babesa ere bai. Esteilazekin behar du oraindik ere kontsulta gehiago, eta baloratu, pentsatu nahi dute beharko dutela hori, txinez baloratu zer dagoen maigainean ze hitzarmen on bat da, eta erabaki behar dute sartu edo ez, eta berdin afabnarekin, ze elak ez sartzeko erabaki hartu du honez gero. Bueno, azkeneko mezu bat, San Ferminetan topo egin nuen nire lehengusu batekin, eta esan zian, aurtengo San Ferminak ez dira oso xamurrak izanen niretzat. Ikasten jarrituko dudalako funtzionario izateko azterketak egiten ari delako, gainera euskaraz alde batetik eta beste alde batetik gaztelaniaz. Oraindik oso urrun gaude, azterketa bakarra oso urrun daukagu oraindik Nafarroan. Lehenago aipatu dut izquierda ezkerra eta non bilatzen dituen maioria gehiengoak segun eta ze gaiatarako, hau da adibide bat. Gogoratu nahi dut pasain abenduan parlamentura eraman zutela proposamen bat PSNek eta izquierda ezkerrak ekiditeko zerrenda bakarra. Egun foru legez
ordenatua dago kontua, komplikatua. Bino pentsatu nahi dut ere bai, honi buelta ematen altzaiola, irakurri dut hemen eszenatoki azpian duzuen leloa, ofizialtasunaren inguruan ere bai, bada bidea egiteke oraindik, bino ez dut fede gutxiko emakumea naiz ni, bino horretan fedea ez dut galdu nahi. Bueno, ala bedi. Maria Solana, Nafarroko Gobernuko eleduna, bozera mailea eta hezkuntza kontseilaria. Mi esker gurekin izateagatik eta gainera data berezi hauetan, ezta? Eskerrik asko, Majo, eskerrik asko, mi esker denei, zorionak egiten duzuen lanagatik animo, aurrera eta nahi duzuen arte. Oso ongi, zuri mi esker. Eta bestelako musika entzuten ari gara oraintxe bertan, Brick Paco dago gurekin plazan zuzenean, afrobeat hip hop egiten du berak, eta zuzen ere gaur hariko da Katakraken gaueko 11etan, eta beste egun batean 11an beste plaza batean ere hariko da, baina gurekin batera dagoenez galdetuko diogu zu zein zara. Ni Brick Paco naiz, Senegal dara naiz eta Iruñan bizi naiz, gaur Katakraken kale nagusian, egonen naiz eta Jamaikan plazan. Oso ongi, Brick Paco, mi esker gurean izateagatik. Eskerik asko. Eta badakigu kanta bat prestatu zula, beraz aurrera nahi duzunean. Ok, akapela. Ja, zuk argia, ematen didazu nire gau ilunetan. Zuk bakean, ematen didazu momentu zailetan. Maite zuna, bihotzean, buruan eta hariman, bestek eginen, maite zaitu. Don't let me forget your name, no me dejes olvidar tu nombre. Esuchi sure isenasten, esuchi sure isenasten. No susurres en mi oído que me quieres, déjame sentirlo. Tus manos atravesan mis venas, no pares, tócame como quieras. Volando sin avión, navegando sin barco contigo. Cuánto desmayo desperto al universo, viendo las estrellas, rimando en el paraíso. Tiempo, me pierdo, me llevas. No hay riesgo, te quedas, te doy todo lo que tengo, me besas. Dibujas mi cuerpo, pienso, tu lengua, pincel, Picasso. Tu arte no mire a los ojos, bang bang dispara el corazón. No preguntes, no hay razón, poeta sin expresión. No sé por qué te tengo contigo, volando cada momento. Don't let me forget your name, no me dejes olvidar tu nombre. Esuchi sure isenasten, esuchi sure isenasten. Yes, sir. Brick Paco, mila esker gurean izatagatik, ederra bestia zorte hon, gaur gauean, beste egun batean joko zu, txalo zaparra da entzuten dugu, jendari gustatu zaio. Eskerik asko. Mila esker zuri gurean egotagatik, eta orain irrintzi dorrera joanen gara indikatibo batekin. Euskal Herria Irratia entzuten ari zarete, zuzenean FM-ko 88.3an edota euskalherriirratia.eus gunean, baita O plazan ere, Herri San Ferminen gurekin. Gunetik, eta orain gurekin batera, Iban Jimenez, idazlea, kazetaria, egunon, Iban? Egunon, bai. Zer mauz zabiltza? Ongi, San Ferminetan gustora beti, bai. Ja, 8 aurreko egunak nola eraman ditugu? Ba, oso ongi. Egon gara leku askotan, egon gara jende askorekin, eta oso gustora, eta bueno, aurrera goaz, bai. Hemen gaude biok festetan zuri gorriz jantzita, eta batzu pentsatze dugu betidanik egin izan dela hau, baina ohiturak ere sortu egiten dira, ez dira monolitikoak, eta hau labeleta peinak izandako ekimenaren gandik etorri zen, handik eratorria da, askok ez dakigu, kontatu zehazki nola sortu zen, kuadrilla baten ideia izan zen, ezta? Bai, ni beti harritu ninduena da, ze nolako edapena daukan arropa zuria erabiltzea, batez ere Nafarroa osoan, baita ere, bueno, iparraldeko jai askotan, baina gero Euskal Herritik kanpo ere Sorian, Huescan, Teruelen, bueno, pues, festetako arropa izan da, bueno, bada gurea, ez? Arropa zuri eta gorria, eta nondik sortu zen ohitura hori eta noiz, ba, bueno, nik ez nuen hori deskubritu, baizik eta, bueno, kontatu nuen liburu batean, eta horri esker, pues, igual ezagunagoa bihurtu da. Hemendik oso gertu, Jarauta kalean, ba, zegoen peña oso txiki bat, labeleta izenekoa, 22 lagun ziren, denak gizonak, badakizue garaiko ohiturak ere nolakoak ziren, eta denak beharginak, langileak, iturginak, margolariak, zurginak ere baziren,
eta denak ere, edo iaia denak nahiko konprometitu modu politikoan, ez? Bai anarkistak, sozialistak, garaiko sozialistak, bide batez esan da, abertzale batzuk ere baziren, eta bueno, momentu batean, 1930ean erabaki zuten, bueno, pues Peñako uniformea edo arropa zuria izan beharko zuela, eta zergatik, pues bueno, batzuk diote askoz errazago garbitzeko zela, edo baita ere euren lan arropa zelako, ez? Margolariak eta iturginak izanik, pues arropa zuria da langileen arropa, eta horrek badu bere mezua ere bai, ez? Beraz, nahiko berria da ohitura, kakotxartean betire, eta bakigu pertsona horiek, esan duzu, jende konprometitua zirela, eta errepresaliatuak ere izan ziren gerora. Bai, bueno, Errepublika garaian 6 urtek irain zuen arropa zuria jantzeko ohitura, peina horretatik etzen atera, oso lokalizatua zen ohitura hori, eta gero, bueno, Gerra Zibilaren lehen urtean, gutxienez, la Beleta Peñakiden 3 afusilatuak izan ziren, hori bai ikertu dugunaren arabera, eta beste batzuk kanporatu zituzten, eta bueno, eta hori egia da, la Beleta Peña desagertu egin zen, debekatu egin zuten, batez ere kide askoren militantzia politikoagatik, ez arropa zuria erabiltzeagatik. Orduan, guazen kronologikoki pentsatzera, hasi zen haiekin ohitura, gero desagertu egin zen Peña, eta gero bueltatu egin zen arropa zuria, nola izan zen? Arropa zuriaren itzulera nahiko misteriotsua da, nik, bueno, pues ordu batzuk eman ditu San Ferminetako, bueno, frankismopeko San Ferminetako argazkiak ikusten, encierroak, zezen plaza, eta egia esan, oso jende gutxi, ez da? 70 margarren amarkadar arte, oso jende gutxi zeraman arropa zuria. Igual kamiseta bai baino galtzake. Eta gu txikia ginenean, 80 hamarkadan edo, guk baneukan arropa zuria lehen 2 egunerako, edo lehen 3 egunerako, baina nik gogoratzen dut, ja, ustailerek 8tik edo 9tik aurrera, bakeroekin, eta, bueno, pues igual kamiseta zuria, baina azken urte hauetan eratu egin da, modu harrigarri batean, eta Euskal Herritik kanpo ere bai, baldin bazoazte Teruelen dauden festan, oraintxe bertan ere bai, eta bueno, izugarria da, mundu guztia zuriz jantzita, eta hor dago Teruel, osea, badago beste ikerketa bat egiteko materiala, bai. Eta guazen, arropa zuritik beste ohitura batera, txupinazoa, garai batean pentsatu izan genuen, ia urteetan, frankistek asmatutako zerbait izan zela, baina hain justu txupin Etxepare kale nagusian aurkitu behar dugu, nola sortu zen txupinazoa, ez da? Bai, egia esan, bueno, denok dakigun bezala, San Fermina da uztailaren 7. Orain, bueno, nire semeek esaten dute San Fermina dira uztailaren 6. Baina, claro, hauek dira bezperak nola bai esatagatik, ez? Eta garai batean, etzegoen batere garbi, noiz hasten ziren San Ferminak, modu zehazki. Ze ordutan, noiz, zergatik, eta, bueno, uztailaren 6an, claro, bezperak baino lehen, hori bai, bazegoen riaurriau, baina ofizialki hori etzen festa. Petardo batzuk botatzen zituzten Gazteluko plazan, lehen Suziriaren aurretik ere bai hori bazen, ez da, lako itura herrikoi bat. Bai, piroteknia orokietako langileek bota zituzten Zuziri batzuk, hor Gaztelu plazan, baina lurrean, ez, kioskon, Eta, bueno, pues txikito batzuk hurbiltzen ziren Zuziriak ikusteko, eta hori. Momentu batean... lehena ordea izan zen? 1931 urtean, Errepublikako lehen urtean batez ere, Juanito Etxepare, hor San Saturnino kaleko, edo kale nagusiko kaleko tabako dendariak, eskatu zion piroteknia rokietako langile bati, ea posiblea den berak lehen Zuziria botatzea ilusioa egiten zitzaiolako edo olako zerbait, nahiko tipo zielebrea omen zen hau burlatarra zen jaiotzez, eta bueno, pues baimena eman zioten, eta bueno, pues Errepublika garaiko urte guztietan berak bota zuen bere Errepublikarra zen. Bai, Niceto Alcalá Zamora Espainiako Errepublikako presidentearen laguna zen, eta bere alderdikideare bazen, eta bere tabako dendan Errepublikako bandera jartzen zuen beti, ez? Orduan horrek ere bere, bueno, pues ez dakindola esan, hilkeltarako sententziare ekarri zuen ohiturarrek, bai.
Osongi ordun bera izan zen hasi zuena, gero urtetan ordea bestelako historia sinetxarazi digutena, ez da, ezkutuan egonda garai batera arte. Bai, bueno, Juanito Etxepare desagertu egin zen, gerra zibila hasi eta gutxira, oraindik bere gorpua ez da inon ageri. Oso sorte txarra izan zuen, soltero bazelako etzeukan seme-alabik, bere alderdia ere desagertu egin zen, orduan oinordek hori gabe geratu da politikoki eta familiari gabe, orduan nolabait esatearren inork ez du bere memoria landu edo bere gorpua bilatu edo hori. Falangistek bazekiten zer egiten zuten eta gerra zibil bukatu eta 2 urtera berrogeita urtean eraman zuten Zuziria Gaztelu plazatik udaletxera, balkoi batetik hasi ziren herritarrengandik urrundu, ez da, eta gora modu vertikalagoan, jerarkia, politikoki erabiltzeko oso tresna baliagarria izan da urte askoz gainera, ez? Zuri ematen dizu zupinazua eta beste bati ez, olako jokoak ere ikusi dugu, ez? Jose Maria Pérez Salazarrek eta Jokintxo Ilundainek, biak kazetariak, gure ofizio zorritxarrerako nota badaukagu hor ere bai, biak falangistak, biak Arriba Espainiako kazetariak, biak zinegotziak, Jokintxo Ilundain bera ere Panasa edo olako enpresaren sorburua ere izan zen. Hasi ziren botatzen txupinazoa, eta historian zehar, haiek izan dira sortzaileak, ez? Orain dela izain beste, 92. urtean, Jose Mari Pérez Salazarrek bota zuen txupinazoa, ja oso agurea zen, Alfredo Jaimerekin batera, balkoitik. Eta hori izan zen modu bat, berari aitortzeko txupinazoaren sortzailea izan zelako, ez? Eta gezur hutsa zen, eta, nik gogoratzen dut egun hori, ez? Ez da hain urrun. Eta, lortu egin dugu Txupin Etxepare kolektiboarekin eta, Memoria Autobus kolektiboekin, Iruñeko Peñen Federazioekin edo, Juanito Etxepareren memoria berreskuratzea. Txupin Etxepare saria sortu zue hain zuzen ere, eta urtero pertsona bati ematen diozue, aurten ere emakume baten lana oroitarrezena izan duzue. Iaz, eman genion saria Peñen lehen emakumei, oso pauso garrantzitsua zen Iruñeko Peñetan emakumeak sartzea eta oso modu naturalen eta gero eta gehiago daude, eta aurten San Fermin 78 gogoan elkarteari eman genion saria aurten betetzen direlako 40 urte Germanen eriotzen. Guri ere gertatu zitzaigun San Ferminak baino lehen, gogoratu behar genuen zenbat edizioa nori eman, eta egin genuen ohar bat. Aurten ia derrigorrezkoa zenez, 40 urte German ere hilzutenetik, justizia erreparazioa eskatzen lan handia egin dute, eta hori da, oso lan ona egin dute 40 urte hauetan Germanen memoria bizirik mantentzeko, eta hori aitortzeko oraintxe bertan manifestazioan izanen dira. Momentu hauetan bai, claro, hori da. Oso ongi, Iban Jimenez, hori izan da guztia, mila esker kendu ziguten San Ferminen inguruko memoria hori berreskuratzen laguntzagatik. Bai, mila esker zuei eta ongi pasa. Bai, eskerrik asko ongi izan. Eta orain irrintzi horrena. Plazan gaude zuzenean, eta oraintxe bertan Oier Sanjurjo hartu du baloia, eta gola noski. Hori ez da nire lana da... Nire lana da off-on, oraintxe bertan. Azteko, hori da. Bestela batekin ikus genezakeen, noren izan den akatsa, ezta? Barra etorri da gelditzeko? Nik uste baiet. Gainera egin duten proba honekin, mundialen egin duten probarekin, nik ongi ikusten dut. Nik uste dute justua dela, eta irabazi edo galdu behar da merituengatik, eta nik uste dut gelditzeko etorri dela, bai. Eta etzaile gehiegi kostatzen ere, ezta? Minutu batekin edo aski izaten dute penaltia den edo ez den penaltia izan jakiteko? Hombre, nik uste oraindikan hobetu dezaketela pixka bat, pixka luzatzen direlako eta denborarekin afinatuko dute pixkat. Oier Sanjurjo, Osasunako jokalariarekin ari gara solasean, beste denboraldi bat astera doa. Liga txapelketa hasiko da hurrengo hilabetean, abuztuaren erdialdean gutxi gora bera, baina orain, dagoeneko, zuek oporrak aurreratuta hartzen dituzuelako entrenamentuetan hasiko zarete, eta hor, nobedade nagusi, entrenatzaile berria izanen duela Osasunak.
Bai, hori da, azkenean Diego Martinezek ez zuen nola suerte handirik izan, ez genuen urte ona, esan genezak ez genuela urte ona egin aurrekoan, eta, bueno, orain beste etapa baten hasieran gaude, Jagoba eta Bitxo Alkizatorriko dira, itxasuntzia gidatzera, eta beraien profesionaltasunarekin eta gurearekin ere, tandem on bat egiteko gai garen. Jagoba Arrasate, atzera begira jarrita Numantziatik dator, eta gainera Numantzia nahiko goian utzita playoffa jokatu duelako Sokerezpanago, bigarren mailan. Bai, eta gainera futbol polita eskainiz, eta bakizuen Numantziak ere presupuesto hori nahiko basua daukala, eta lan polita egin dute bai 3 urte horietan. Eta gainera, atzerago begira jarrita, Real Sociedaden egondako, Realan egondako entrenatzailea da. Bai, lehenengo mailan ibilia, esperientzia duna, eta nik uste dut asmatu egin dugula entrenatzaile honekin, gainera euskalduna ez, eta bai, ni pozik nago. Pozik zaude, beste zenbait jokalari ez zaude hain pozik, atera behar izan dutelako Osasunatik, urte oro gertatzen dira horrelakoak, esate baterako Javier Flañok utzi behar izan du taldea, bestelako zenbait jokalarik ere, berriak ere etorri dira, Numantziatik oso gerrezpanago, horrek jarraitzen duzue oinarrian hainbat jokalarik, baina berriak joan etorrian ibiltzen dira. Bai, hori da urteroko leloa, azkenean badakigu urtero 6-8 jokalarik berritzen ez dutela, eta beste etortzen direla berri, eta hor dago garrantzia, etortzen diren berri horiei segituan etxean bezala sentitu arazi, eta talde lana delako azkenean futbola, eta pena da, batez ere, etxeko jokalariak beren etapa bukatzen dutenean hemen Osasuna, baina azkenean ere den hori tokatuko zaigu, ez gaudelako denok hemen bizitza osorako, eta horrelakoa da, futbola. Bigarren mailan zaudete, hori jakina da, begibistakoa, zein da helburua, zein da xede nagusia urrengo denboraldirako eustea, bigarren mailari gora begira jartzea, ez dakit horrekin nahiko burua uste izaten ditugulako Liga Txapelketa guztietan Osasunak. Bai, nik uste dut iaz, guk bete genuen akats handinetarikoa izan zela, hasieratik goitik eta guk geuk ere bidali genuen mezua, talde hobenetarikoa gara, lehenengo mailara igo behar dugu, bai ala bai, eta orduan sartu genuela karga bat motxilara, ez genuena behar, eta gainera gero zaila egin izan zaiguna horrekin gestionatzen, karga hori. Eta nik uste dut aurten hasi behar garela poliki-poliki esaten batez ere maila mantendu behar dela hori argi dago. Eta gero egunetik egunera lanean jarraitu eta ikusiko dugu guk baikorrak gara eta nahi duguna da lehenengo mailara bueltatu, baina bakigu eta realitateak esan digu hau oso gogorra dela bigarren maila eta pausuz pausu joan badela. Hori da, eta oinarriak ongi jartzen, ez da? Batez ere, bai. Badirudi nahiko desegonkor dagoela taldea etengabe eta oinarri nagusiak ez daudela ongi hiltzatuta, bai, ez da? Hori arrazoi osoa daukazu, nik uste dut hortik begiratu behar dugula historia, sustraiak edo erroak finkatu behar dira, proiektu serio eta sendo baten erroak, eta behin hori ongi finkatua dagoenean hortik eraiki eta hortik hasita eraiki bai. Eta gero, Taxoareko arrobia, beti egiten da horri buruz, nola dago arrobi hori? Bakizu, badira urteak, boladak, badirena jokalariak lehenengo taldearekin jokatzeko merituak egite dituztenak, beste batzutan ez da hainbeste jende ateratzen, baina batez ere arrobian lan egiten dutenek lan egin behar dute serio eta fuerte jakinda hori dela gure balio argi bat, Osasunaren balio argi bat, eta nik uste dut beti bezala, beti izan dira urteak gutxiago edo gehiago, baina beti atera izan dira eta horrela jarraituko dizaten. San Ferminetan lanik ez, noiz hasiko zarete entrenamenduekin eta entrenatzaile berriarekin? Bira, urrengo asteazkenean daukagu proba medikoak, esfortzu probak eta holako gauzak, eta gero ofizialki ostegun arratsaldeko 6 uste dut dela geratuak garen ordua eta hor hasiko da bai. Aurreko urteetan Hueskaldera egiten zenuten, udako beroak atzean utzi nahian, ezta? Zagit aurten Jagoba Manterolak esan behar nuen, Jagoba Arrasatek ze asmo daukan?
Ba, esan digutenez, delegatuekin hitz egin dugu eta esan digu aurre denboraldia osoa hemen beteko dugula Iruñan, zen hemen ere guraldiak ere laguntzen du eta etxean bezala nik uste ez gaudela inon, ez? Batez familia daukagunok ere eskatzen dugu, hemen egotea, etxean lo egiteko, hemen bazkaltzeko. Bai, eta gero Lizarrako jaiak ere hortxe daude, hori da. La bajadika del Puy egin beharko dugu, ezta? Bueno, eta zure asmo personalak urrengurterako, zein dira? Hombre, Oier Sanjurjorenak. Zuk badakizu ja 32 urte bete ditut, ni ere banoa gora, eta, bueno... Zaharragoa da Cristiano Ronaldo. Bai, ez da. Nik uste du baiet. Ez dakit nire asmoa batez taldearen funtzionamendua ona izan dadia eta batez ere zalegoarekin konexio, aurreko urtean falta izan den konexio hori berreskuratzea eta dinamika ona egotea ez orokorrean osasunaren inguruan eta horrek azkenean taldearen martxa onak ematen dio, ez? Baina personalki ere, esango nuke, alik eta partido gehien jokatu, maila ona erakutsi eta bueno, azken fina, garrantzitsua izaten jarraitzea. Eta zalegoarekin bat egitea, bazirudielako distantzia apur bat hartuta zegoelako egunero edo partidu guztietara joaten den zale horren artean eta taldearen artean. Bai, azkenean ikuste, zaletuak ere baute ben arrazoia. Taldeak ez du transmititzen jakin aurten eta hori berreskuratu barra dago eta errudun nagusiago gara, azkenean jendeak zelaian ikusten duena ez badu gustoko, ez da konektatzen eta azkenean badakigu taldearen funtzionamenturako eta osasunaren funtzionamenturako zaletuen importantzia oso handia dela eta hori lortzen saiatu behar gara. Eta gero azkeneko beste faktore bat zalaparta izaten dela despatxuetan, sarritan, eta hori osasunan ere gertatu da urten. Bai, bakizu, 15 urte batzuk nahiko konbulsoak hori da itza, bai, pizkat garai haietatik eta nik uste dut hendikan ari gala pairatzen momentu horietako desegonkortasuna, ez? Nik uste poliki ari gala ja buelta ematen historia horri eta egia den eta aurten dena ongi doan. Oso ongi, Oier Sanjurjo, azkeneko galdera bat, mundialetako partidu asko ikusten ari zara? Bai, ikusi ditut. Egia da, astebukanetan ez diola kaso hondik egin, zen azkenean juerga pizkat egin, gero aurrekin burua hondiak, erraldoiak eta bakizu. Kalean ibili naiz bastante eta ez diot kaso hondirik egin astebukanetan, baina bueno, badakitze nola joan diren gauzak eta... Laurdeneko hauetan, Frantzia, Belgika eta... Kroazia. Eta bestea, laugarrena, Ingalaterra. Txapela nork irabaziko du, zure ustez? Ni Kroazia nahiko indartsu ikusten dut, batez zelai erdian oso fuerteak direlako eta zelai erdia fuerte daukan taldeak asko dauka irabazteko. Baina Frantziak aurrean bolbora asko dauka, ez da? Bai, hortxe biliko da, Ingalaterra ere eta, talde sendoak dira eta irabazi dezala onenak. Bueno, ala uste genuen, ez da? Esate baterako Espainiak aurrerago eginen zuela, baina atzera Camacho negarrez ikusi genuen aurrekoan. Bai, bakizu futbola olakoa da eta ezin zara erlasatu momentu bakar batean ere. Eta futbolak gusten zaitu, merezizun tokian, eta nik uste dut Espainiak ere ez duela hola futbol argirik egin, eta horraino iritsi dira. Garai bateko Espainiaren tikitaka hori, ez da? Bai, posesio asko eta baloia auki, baina gero ere gora begira zuten nola min gehiagirik egiten eta azkenean golak sartzen ez baituzu eta errestasunak ematen baituzu atzean, akabo. Oier Sanjurjo, mila esker, aurten ere gurekin izateagatik, gure bazkide izaten jarraitzeagatik, eta ongi pasa Sanferminetan, entrenamentuetan, eta Lizarrako festetan Puiko bajada horretan, ez da? Bai, hori da, ongi pasako dugu. Aber posible duan aurten eta egun batean gutxinez eskapatzen ezen Lizarrara, zen eniaz ez nuen aukerarik izan. Egun bat bakarrik? Egun batekin nahikoa. Bueno, oso ongi, egun bat eta gau bat, ez da? Hori da. Oso ongi, nahi dozun arte ongi izan, eta bestelako mezuak orain publizitatea Iruñeko Irrintzi Dorretik. Oplazatik zuzenean jarraitzen dugu, Sanfermitza saioa egiten, Euskal Herri Irratiaren sintonian zaude entzule, eta entzule, gu ikusteko aukera daukazu ere, Xaloa Telebistaren bitartez,
Biharko egunera begira jarriko gara. Bihar alarde nagusia Iruñean, San Ferminetan, espazio eta protagonismo berezia lortu duen ekitaldea dugu, alardea, eta horretaz guztiaz hitz egiteko gure hartan daukagu txistulari handi bat, Urtzi Iraizoz, egunon, eguerdion eta ongi etorri. Egunon, Pello, zemuz. Bueno, alardea aspalditik gainera datorrena San Ferminetan, ezta? Bai, izango da, ekitaragoan dagoen ekitaldirik antzinakoenetariko bat, edo. Aurtengoa izango da, 59. edizioa, pentsa. Beraz, tradizio handikoa. Bai. Bi urterekin San Ferminetan aski izaten da tradizio, bi urtzeko hori ere hala da. Bai, hori ere egia da, baina 59. ja bada beste maila bat. Oso ongi, aizu, beti lotzen dugu alardea San Jose plazarekin. Hortxe jarraitzen duzu, espazio horretan, itzalean, bada? Bai, badira urte batzuk, antxe biltzen garela, eta musikarientzako badaleku oso kutxuna, beste batzutan ibili gara beste leku batzutan, baina honek dauka, paretak inguruan, itxia da, eta musikoentzako oso atsegina eta eskerronekoa. Bueno, eta musika eta txistuak maite dituen gure ikusentzule horrentzat. Zer entzuteko parada, zer ikusteko parada izanen dute bihar San Jose plazan, alarde horretan? Urtetik urtera aldatu egiten duzuelako errepertorioa? Bai, badira urte batzuk, kasi enplazamendu berria aukeratu genuenetik, San Jose plazan gaudenetik, prestatzen ditugula nolabaiteko alarde tematikoak edo, aukeratzen dugu gai bat, eta lanketa oso mardula egiten da, urte hasieratik, gaia zein izango den, nola tajutuko dugun, nola antolatuko diren musika eta eszena eta bar, eta aurten iruditu zitzaigun ideia polita izan zitekela pixka bat natura ezagutzearen garrantzia edo pixka bat lau haizetara zabaltzea, eta orduan aurtengo alardeari jarri diogu goiburu ama lur, eguzki eta ur. Bueno, beste urte batzuetan, azkeneko urteetan hasi zarete performantzak ere egiten, musika baino bestelako ikuskizunak ere dena musikarekin uztartuta. Aurten ere musika bestelako arte zenbaitekin uztartuta etorriko da? Bai, San Jose plazan badaukagun aukeretako bat da, musikarion eszenatoki ondoan jartzen dugolako beste eszenatoki txikitxo bat, eta aulkiak beraxeago gelditzen direnez, aukera ematen du hor nolabait zeo zer eszenifikatzeko, eta gidoi baten inguruan antzerki bat ontzeko, eta horrekin disfrutatzeko aukera ere eukiko dugu aurten. Bueno, amalurra eta natura bihar nagusi, propio sortzen dituzue obra bereziak? Bai, azken urteotako dinamika hori izan da, ezta, ideia pentsatu, ideia behin pixka bat forma hartzen hasita, konposagile ezberdinak kontaktatu, obrak enkargatu, eta irizpide batzuen inguruan obra horiek enkargatu, gero gidoi baten inguruan josteko, eta aurten ere jarraitu dugu dinamika bera, eta enkargatu dira denetara 12 obra. Eta 12 horien artean sortzaile bat, bikaina gainera, Urtzi Iraizoz, zer da egin duzuna? Bueno, banatu duguna urtearen inguruan eta naturaren zikloen inguruan eraikiko dugunez aurtengo alardea, pentsatu zen hilabete bakoitzaren inguruan obra bat sortzea, eta orduan 12 obra atera dira noski, eta banatu ditugu 6 konposagileon artean. Eta zure hilabete bereziak zein dira? Apirila eta abuztua. Zergatik? Alaxe suertatu zen, besteak hartuta zeudelako. Errepublikanoa zarelako, esate baterako apirilean. Hori ere bai. Eta abuztuan maite dituzulako ondartzak. Eta oporrak, bai. Bueno, zure obra berezi horiek, zer dira? Esate baterako, zer irudikatu nahi izan duzu? Bueno, bakoitzan gauza ezberdin bat, ezta? Pixka bat, hilabeteen inguruan proposatu zitzaigun obra egitea, hilabeteek euskera zeukiz ezaketen zentzuarekin, ezta, otsaila dago, otsoaren hila, eta bar. Abuztua, agorrila. Horixe, eta pixka bat, hilabete horrek eukiz ezaketen zentzuarekin, naturak daukan zikloaren aldetik, ezta? Eta orduan,
apirila pixka bat nola den martxoko ekinazioaren ondoren datorren lehen hilabete hori, hor nolabait ja eguna gailentzen hasten zaio gauari, ezta? Eta pixka bat horren inguruan gai bat badabat pixka bat tristeagoa, barnerakoiagoa, gehiago neguari egiten diena referentzia, eta pixkanaka sartzen da beste gai bat alaiagoa, argitxoagoa, eta pixka burruka horren inguruan. Musikaria ausarta zara eta vanguardismoa gustatzen zaizu, naiz eta txistuaren tradiziozko unibertso horretatik etorri. Zer egin duzu bereziki? Ausardi horri utzi diozu salto ematen? Bueno, azkenean musikan beste gauza askotan bezala zailena asmatzea da, eta jakin behar duzu ze plazan zauden, ezta? Eta orduan testuinguru hortan eta San Ferminak direla jakinda, jai giroko musika bat izan behar dela jakinda, jakin behar duzu musikak izan behar duela eraginkorra eta montatzen erraza ere bai, zeren musika asko dago eta zaila ere egitea ez da komeni gero hori montatzeko karga bat delako. Bueno, biharko egunera begira, datu zehatzak zein ordutan hasiko da alardea? Ordu batean ekingo diogu, San Jose plazan. Iraupena? Ordu bete inguruan, ordu bete pasatxo. Zenbat txistulari? Egongo gara, ez dakit, 40 bat, 30-40 bat egongo gara. Iruñekoak, Nafarroa osokoak, Euskal Herri osokoak? Euskal Herri osokoak, baina, gehien bat Nafarrak, eta Iruñe herri ingurukoak. Eta lagun ukiko ditugu beste hainbat musikari, klarinetea, oboea, ari boskotea, perkusionistak, teklatua, kordeoia. Orduan, ukiko dugu talde 11 polita atzean. Bueno, beraz, txistua bakarrik ez dela, bestelako instrumentoak, musika tresnak ere izanen direla? Bai, hori ere izan da azken urtetako apustua, lehenako igual beste formato tradizionalago bat bilatzen zen, txistuak eta boskote, metal boskote adibidez, eta urterik urte aldatzen goaz azken garaiotan, eta urtean erabaki dugu pixka bat arizko instrumento desente sartzea, perkusioa ere bai, eta horren inguruan ibiliko gara bueltan. Eta hainbeste txistulari gobernatzeko beharko duzue zuzendari bat? Bai, eta ez nola nahikoa. Aitor Urkizak hartzen du batuta, azken urteotan bezala, eta, plazerra da, bere aginduetara jardutea, oso musikari fina delako, denak rekto jartzen gaitu. Zuzen firme. Zuzen firme, behar denean horro egin, eta behar denean goxo gauzak esan, eta hortxe. Dena den, plazera da, plaza batean egotea, baina kalez kale ibiltzea ere gustatzen zaizue txistulariei. Esate baterako konparsarekin, erraldoien konparsarekin, txistulariak beti ikusten ditugu, baita kalez kale, baita txistuaren eta gaitaren tradizioa badago Gazteluko plazan, udan zehar, aste hartetan, eta ostegunetan oso gerrez banago. Bueno, txistua baduela nolabaiteko tokia eta espazio berezia festan. Bai, festan eta festarik kanpo hori Jose Ignacio Ansorena txistularia handiak esaten zuen, txistulariak xaguak bezalakoa garela, ezta? Eta sartzen garela dozein zirrikitutatik eta hortxe gutxien espero duzunean agertzen aldela txistulari bat, izan ganbara musikako kontzertu batean edo kaleko giroan, eta gure xagutasun horrekin jarraitzen dugu bazterrak nazten. Eta txistulariak, musikariak ez ezik, kantariak ere bazaretela askotan? Kantariak eta pertsona onak. Eta ez duzu txistua ekarri, esan izun, ekarriko duzu txistua. Aurreko batean bertsolari bat etorri zen, eta eskatzekotan egon nintzen, ez da? Bertso bat kantatuko duzu, baina azken batean bere ez dakit, ikusi nuen bere aurpegia eta esan nuen ez zenion gai politik jarriko igual edo. Ez. Horrelakorik nion eskatu. Baina zuk txistua ekarri ez duzunez, kantatzea eskatuko dizut. Nik ere laguntza emanen dizut. Zein abestuko dugu? Hasi zu eta nik jarraituko dizut. Honekin goia joko dugu, Aldu dena, ea zer dien audientzia. Boga, boga, marinelak. Hau txistuarekin jortzen duzue? Jo daiteke edo zer gauza jo daiteke txistuarekin. Bai. Adarra ere bai, adarra jo ederki egiten dugu. Urtzi daizoz, estimatua dago,
persona hundia zarelako, persona ona zarelako. Bueno, bat laro gehi, hortxe. Bai, eta gainera bizikletan ibiltzen zara, beti irratira etortzen zara, bizikleta kasko birekin. Zurea eta zure semearena. Bai. Irratitik ziztu bizian joatenen zarelako zure aurraren bila, ezta? Hoxe da, denak koordinatuta. Eta ark ere bizikleta hartu behar du, kaskoa eraman behar du. Nahi duzun arte, ongi izan. Vale, primeran, ondo segi. Urtzi ireizoz, besarkada bat, besterak. San Fermintza Euskal Herria irratian, FM-ko 98.3 eta euskalherriairratia.eus webgunean zuzenan ari gara goiz guztian. Eta orain Loitzune Zuloaga, ongi etorri Nafarroko Unibertsitate Publikoko soziologoa zarazu. Egunon? Egunon. Zer modu San Ferminak? Bueno, primeran, ez? Badakigu giroa hemen ospatzeko ez dugula Hautsa bentzat, ongi daukazu, marrantarik ez? Egin nun, eta kostatu zaitona etortzea, etortu beharra dut, Esan dezagun zergatik zauden hemen ikerketa bat aurkeztu berri duzue eta probatu duzue San Ferminetan ez dela beste batzuetan, baina sexu eraso gehiago izaten, kontua dela hemen gehiago salatzen dela eta lanketa ere aurretik eginda dagoela. Esplikatu iguzu zein izan zen zuen ondorio nagusia? Bueno, saiatu ginen pixkat neurtzen egia ote den San Ferminak bereziki larriak direla gai honen inguruan, ez? Orduan konparaketa bat egiten saiatu ginen, oso zaila da, kontuan hartu behar dugu ez dagoela pareko festarik. Ni uste mundu osoan zehar, ez? Baina, estatu mailan gertutasun handien zituzten kasuak konparatu nahi izan genituen, Las Payas, Malagako feria, El Pilarreko jaiak eta La Tomatina, ez? Oso desberdina dira duten publikoaren aldetik. Baina denak dira jai masifikatuak, ez da? Eta horrek lotzen ditu azkenean? Eta azkenean ikusi genuen ez dagoela desberdintasun handirik jaien artean. Egia da, San Ferminetan salaketa gehiago ipintzen direla eta hor ikusi dugu desberdintasuna dagoela eraso eta abusuen salaketen artean. Badakizue erasoak larriagoa direla, abusuak baino. Hemen abusu gehiago salatzen da, horrek esan nahi du, sexu erasoak ez direnan horren larriak ere, hemen jendeak salatu egiten duela. Hori da. Orduan ikusi dugu ez dagoela alderik, alde garrantzitsurik beste jaiekin alderaturik, kuantitatiboki, baina salaketa gehiago jartzen direla. Ezinezkoa da jakitea zenbat ematen diren benetan. Hori da, gainera nabarmendu ezagun, solasean ari gara zenbat salatzen diren, baino gehienak ez dira salatzen. Hori da, ezagutzen ditugunak oso kopuru txikia direla pentsatzen dugu. Gero eta gehiago animatu salatzera, orduan eta hobeto ezagutuko dugu fenomenoa. Eta derrigorrezko galdera Loitzune zergatik salatzen da gehiago hemen Iruñan? Bueno, sortu da fenomeno oso interesgarria, ez? Aktore piloa sartzen dira jokoan, lehenik eta behin, mugimendu feministak azkeneko hamarkadan egin duen lan izugarria, ez? Gero komunikabideak momentu batean ere sartzen dira gai honen inguruan informazio berezia ematera, eta gero batez ere instituzio publikoek eta Iruñako udaletxeak hartu duen posizioa eman du, estenatoki bat, nun animatzen den salatzera eta emakumeak babestuak sentitzen diren sozialki ere paus hori ematera. Elkarlana beraz agenteen artean eta lehen komentatu dugu mugarri bat izan zela 2013 urtean egon ziren irudi lazgarri batzuk non sexu abusuak argi eta garbi ikusten ziren, ordura arte UPNren udalak ez zuen deus egiten eta 2014an hasi zen nolabaitean lan hori. Noski, 2013an txupinazoan ikusi genituen irudiak mundu osoan zehar ezagunak izan ziren eta horrek larritu egin zuen, ez? Iruñako udalak eta nolabait hori ikusten dugu gako bat, ez? Jarrera aldaketa izugarri bat izan zen. Eta orduz geroztik existitzen dira San Ferminak berdintasunean taldeari da azken urteetan, eta bada protokoloa, bada aplikazio bat, eta badira zenbait neurri, eta horrez gainera, Iruñerriko mugimendu feministak egindako lana. Agian hemen gehiago salatzen da, egin den bide hori guztiaren gatik. Ez dugu ahaztu behar... Eta lehen ere egiten zena, ez bakarrik azken urteetan. Hori da, ez dugu ahaztu behar esku gorri hori
Nafarroako gobernuko kanpaina dela, eta 2007tik behintzat lanpilloa egin dutela, baina 2014ean udaletxeak hartu duen posizioak ezinbestekoa izan dela ez. Hori da, badakigu hori izan zela mugarri bat, eta joanen gara horren zuek egindako ikerketa horren gana joko dugu. Markatu zu eraso gehien ematen dela 12etatik 7etara eta gehienean ezezagunak izanen direla erasotzaileak. Bai, gauean ematen dira batez ere, aisialdi lekuetan, jendeak masifikatuen dagoen lekuetan, Alde Zaharrean, kontzertuetan, eta bai, badakigu indarkeria matxistak normalean inguruko jende ezaguna ematen duela, ez? Nahiko genukela azpimarratzea justu jaietan ematen dela egoera berezia, non ez ezagunak diren erasotzaileak, baina oro har ezagunak izaten dira indarkeria matxista eragiten dutenak gehienean, ez da? Hori da, gertatzen dena da, gure ikerketan ez duguela legea genero indarkeri bezala hartzen duen fenomenoa aztertu baizik eta jaietan zenbat salatzen diren genero indarkeria kanpoan. Utziz genero indarkeriak legeak, bai, bikoteen artean ematen dena ez dugu kontuan hartu. Esan behar dizun, asko gustatu zitzaidala prentsaurrekoan Paz Frantzesek esan zuen esalditako bat, azkenean erasoak ematen direla, jaiak direlako nolabait gizartearen isla ispilu hori, ez da, eferbestentzia handiagoan, baino azkenean traslado bat baino ez, edo nolabaiteko joera dugu pentsatzeko jaiak etenaldi badirela, ez? Parentesi bat irekitzen dela eta ez da horrela jaietan modu indartsuago batean ematen dira orokorrean gizartean ematen diren desoreka estrukturalak, bai klase sozialaren aldetik eta noski bai genero edo etniaren aldetik, ez? Eta noski ikusten dugu jaiak kontestu oso aproposa dela desoreka hauek modu kontzentratuan. Esan behar nizun, indarkeria matxista egiturazkoa da, betikoa, baino egia zenbait kasok arreta gehiago ematen dutela, eta hori gertatu da 2016ko talde bortxaketarengatik, hainbat faktore izan dira, baino jendeak askotan hori tratatzen du. Badakigu beste bat gehiago dela, Iruñerriko mugimendu feministak ez diola garrantzi nabarmena gorik eman behar, logikoa denez gero, baino dena dela, pentsatzen alduzu hori gertatuta bestelako jarrera gola urten, zer mugitu da? Hori bai argia dela, zerbait mugitu dela kasu horrekin? Egia da, kasu honek eman duen eztabaida soziala ez nuela imaginatuko duela 3 urte. Oso interesgarria da, kasu hortatik eman diren datu zehatzak baino haratago eman den eztabaida soziala, ez? Zer da konsentimendua, adibidez, ez? Edo sistema penalak nola ikusten ditu kasu hauek. Nik uste dut hor eman den eztabaida soziala ezinbestekoa izan dela, aurrera pauso bat azkenean. Hori da. Ez bakarrik kasu horrengatik, baizik eta eragin duelako gainontzeko violentziaren inguruko halako hori da, hausnarketa bat sortzea eta bestelako kontzientzia bat, eta galdetu nahi zuen, Sanferminetan somatu alda hori? Ni parrandan egon naiz, eta ez naiz aztertzaile moduan egon, orduan ikerketa bat egin beharko genuke horren inguruan, eta ezin dut konparatu, baina egia da elkarrizketak entzuten dituzunean jendeak zenolako posizio aldaketa, ez? Eta zein diskurtso aldaketa egin duen kasua honen aurrean, ez? Mundu guztia badauka bere iritzia Lamanaren sententziaren inguruan, adibidez, ez? Hori oso interesgarria iruditzen zait. Galdetu nahi duzun aurrera begira ere ikerketa behin eginda, ze pauso proposatzen dituzuen zuek, edo behintzat agente guztiak aintzat hartu dituzue lan handia eginda, baina zer gehiago egin daiteke? Bueno, proposatu ez dugu zer proposatzen, baina bai azpimarratzen dugula zein garrantzitsua den gizarte batean parte hartzen duten aktore guztiek inplikaturik egotea, ez? Sanferminetan egon den gauzari garrantzitsuena izan da nola mugimendu sozialak, instituzio publikoek eta komunikabideek batera lan egiten ari diren, ez? Eta hor ikusten dira emaitzak. Guztiak batera lan egiten duten bitartean, aurrera pauso handiagoak egingo ditugu. Oso ongi Loitzune.
Azken galdera esan diezu askotan edabideek ikerketa hau lantzerakoan ez dutela guztiz mezoa ematen, askotan zentratzen garela beste datu batzuetan, beste zer da zuek azpimarratu nahiko zenuketena, aprobetxatuta hementxea hotxa daukazula. Bueno, esaten nizun azkenean komunikabideen hizkuntza askotan dela datua azpimarratzea, ez? Gu datua baino gehiago azpimarratu nahi dugu, hemen lan handia egin dela, emaitzak hor ditugula, baina epe luzeko borroka dela honakoa, ez? Orduan desoreka soziala generoaren aldetik, ematen diren desoreka sozialak lantzen ez ditugun bitartean, honako kasuak ematen jarraituko direla. Esaten zenuen, agian zoritxarrean belaunaldi batzuk beharko ditugula egoera honek buelta eman dezan. Genero desorekak lantzeko, noski belaunaldi nahikoak beharko ditugu emakume eta gizonen artean berdintasuna lortzeko. Baina ari gara lan hortan. Noski. Loitzune Zuloaga Nafarroko Unibertsitate Publikoko soziologoa ikerketa egin berri duzuena gurean izan zara eta eskerrik asko ona hurbiltzagatik honen guztiaren berri ematera. Zuei. Bai, mi esker Loitzune, ongi izan eta orain irrintzi dorrera joko dugu indikatibo batekin. O plazatik zuzenean jarraitzen dugu, San Fermintza saioa egiten ari gara, eta gonbidatu ilustreak bukaerarako uzten ditugu, gurean da Sagrario Aleman euskaltzaina, egunon eta ongi etorri. Bai, eta zuei ere. Zauden tokian zaudela, pertsona ilustrea zara, gainera zapi berdearekin etorri zara. Bai, zapi berdea jantzien. Etxalekukoa da, nungoa da? Hau kanpiongoa da, zapi hau, baina ekarri dut, ikurrinei jarri ez dutenez, esan dut, ikurrin ibiltaria edo horrela, orduan, gorria zuria eta berdea ibili da. Bueno, ikako kanpion euskaltegiak gogoratu dezagun, Ansoliaga karrikan baduela bere aterpe nagusia San Ferminetan. Bai, hortxe haitu nintzen 6 lanean. Zaldiko maldiko elkarteak uzten baitizue bere tokia. Hori da, horrela badugu txoko bat euskaraz egiteko San Ferminetan, Gia esan gero eta gehiago haitzen da, baina ala ere oraindik urrun xamar gabiltza normalizazio, ez dakit normalizazio esan, baina nabariak izateko behintzat. Bueno, San Ferminetan euskarak ere bere tokia ez duela galdu behar. Hori da, orduan hementxe ikusi dut euskara ofiziala Nafarro osoan, pankarta bat, Beitiko aldean, eta hemen San Fermintza, beraz, txoko honetan euskara biziri dago. Bueno, txoko honetan eta beste hainbat tokitan asteburua da eta iparraldetik ere etortzen diren lagun asko badira gure inguruan, doinu guztietako euskarak entzuten ditugula, ditzen ditugula egun hauetan ere. Bai, egia da. Egia esan iparraldeko jendia etortzen da, baina ez asteburutan bakarrik, bada jende franko aste osoa hemen ematen duena. 8-9 egun ere igual. Bueno, esan diazu, Biztabella aldera zindua zela, ikastolak eremu berezia daukate hor. Hoixe hor badute beste txoko bat, beraz hasi gara Zaldikotik, ero O plazako honetatik, eta orain takoneran, ni egiesak Germanenean izan naiz, baina orain Nafarroa oinezeko txoko hortara noa hor ditu dalako lagunak. Bueno, euskarak badituela Irla Franco, beraz, archipelago oso bat sortzen ari gara, gero eta handiagoa. Bai, gero eta gehiago eta jende franko bada, gainera lehen esan dugu, bai Iruñekoak eta bai kanpotik etortzen diren euskaldunak, saiatzen gara ikusgarri izan gaitezen behintzen. Bueno, eta euskaltzaina zara, eta pensatzen du, San Ferminetan beste terminologia bat ere ikasten hasten garela, ezta? Esate baterako, nola esaten da burladero, ezkutalekua, nola esaten da kabestro joalduna, kallejoia, nola esaten da toro kastaino, gaztein koloreko zezena, asko ikasten ari garela. Bai, behar bada, zuek behar duzuenez irratian aitzeko eta telebistan ere bai, behar bada gehiago ere beliko duzu, igual kanpoko jendeak ez dugu hainbeste ibiltzen, ez karrikan gabiltzanok, ez dakit, hainbeste entzierroragoaz eta ez dakit askoz gehiago, ez zenak eta askoz gehiago esaten dute dugu. Bueno, gure entzule horrentzat, gure ikusentzule horrentzat, azkeneko mezu bat San Ferminei begira, zer esango zenieke? Ongi pasatzeko, festa oso politiak direla eta batez ere egunekoa zoragarria dela.
egunekoa, eta euskaraz egiten badugu, are hobe ordubiak jourren ditugu, bagoa zentzule miskera unitz, gurekin izateagatik gaur ere, bihar ere mentxe izanen gara, oplazatik, amabitatik, aurrera, Sanfermintza, saioa, aio eta ongi izan. Uztaiak 8 dugu gaurko eguna, Xaloa Telebista oplazara hurbildu dena, bigarren egun honetan, Ainhoa Etxeberria eta nire eskutik, izango ditugu elkarrizketak eta hasteko gaurko eguna Ibanekin gaude, Zarramuz Iruña Ontiterenako kidea. Kaixo, ondo. Konta eguzu, zer egiten duzu zuen taldean? Bueno, egiten duguna gehien bat da jendartea sensibilizatzea, informatzea, zezenketetan zezenak pairatzen dituzten tratu txarren inguruan. Gero bestaldetik izan daiteke eztabaida piztea, poliki-poliki ikusten dugu kalean zehar badagoela, edabideetan, horregatik gaude hemen. Eta, hirugarrenik eta helburu zorrotzena izan daiteke zezenketekin bukatzea. Badakigu oso helburu utopikoa dela, baina horretarako jaioa gara. Eta talde bezala existitzen zareten bigarren Sanferminak dira hauek, ez? Bai, badaramatzagu 2 ikasturte. Lehenengo ikasturtean gutxi gora bera, edabideen aurrean atera ginen, prestatu izan genituen hitzaldi batzuk, kale jirafest antitaurinoa, eta aurten ere eskailera antitaurinoa prestatu dugu, eta atzo ere egindako kale jirafest antitaurinoa. Janzkerari dagokionez ere? Normalean txuriz eta zapia gorriarekin joaten zarete edo? Bai. Normalean bai. Aurreko urtean adibidez, ez dakit, igual pizkat haserreago nengoelako, etorri nintzen jantzi normalarekin, baina aurten, ez dakit, igual haserre hori bideratu dugu era positiboagoan edo txuriagoan, eta behintzat horrela etorri naiz, bai. Kamiseta gainera eta pegatinak atera dituzue? Bai, ere informatzea eta sensibilizazio kanpainen barruan hainbat gauza egin ditugu, kamisetak atera ditugu, pegatineak, panfletoren bat, idazkiak, bai. Sensibilizazio kanpaina aipatu duzula, uste duzu garrantzitsuena gaur egun izan daitekela jendea sentsibilizatzea ondoren beste pausuak ematen izateko? Bai, hori da gure estrategia, pentsatzen dugu, eztabaida modu lasaian ematen baldin bada jendea informatua dagolako, kontzienteago dagolako, eta alde horretatik iruditzen zaigu estrategia egokia. Gero batek daki denborak esango du, aldatzen dugun estrategia, bide bat edo beste jorratzen dugun, ikusiko dugu. Denbora honetan, urte honetan zehar esan duzu hori eskaileran ekitaldiak eta ekintzak antolatu dituzuela, eta zenolako erantzuna jaso duzue gizartearen gandik? Oso polita. Urtarriak bat, otsailak 2, eta atzo arte, ekimen ezberdinak planteatu izan ditugu, kalean egon gara, jendea informatzen, gure materiala salgai egon da, gero zezenen inguruko panel eta haundi batzuk ere eraman izan ditugu, eta jendea hurbildu da, gero fitxaketa berriak egin ditugu, gure gana pertsona berriak elkartu dira, eta postazuna handi sartzen dugu edozein pertsona hurbiltzen baldin bada, bai. Iruña Antitaurinako kidea zara, eta uste duzu azkenengo urte hauetan aurrera pausoak ematen hasiak direla, estatistikei dagokionez, nola dago gaur egun zuen kolektiboa? Bai, kalean ikusten da, nik uste hori, jendea sensibilizatuagoa dagoela, eztabaida zabaldu dugu, peinekin ere hitz egin izan dugu, politikariek ere entzun dugu, adibidez Asironek esandakoa ez, agian ikusten dituela Sanfermin batzuk zezenketari gabe, baina entzierroarekin, guzti horrek esan nahi du gure kanpaina ondo doala, bai. Zuen aldetik hori, zezenketetan zentratzen zareten, entzierroi buruz zer pentsatzen duzue?
bai, guk erabiltzen ditugu hainbat ikerketa eta albaitarien ikerketa batzuek diotenez, bai entzierroetan eta bai zezenketetan tratu txarrak pairatzen dituztela zezenek. Baina bai hori, ikusten dugu zezenketetan muturreko tratu txarrak daudela. Orduan, estrategikoki horren kontra jo dugu eta entzierroek bai badirela ere tratu txarrak, baina igual bai arinagoak edo ertainekoak. Eta orduan, estrategia hori jarraituz, zezenketen kontra besterik joko dugu. Etorkizun batean beste kolektibo bat sortu beharko da edo bestelako alternatibak eskaini ere entzierroei, baina gu momentuz hori ez dugu ikusten, bestea aldiz bai. Beraz, etorkizuna epe labur batean nola gustatuko lituzke izatea eta epe luze baten ere? Epe motz ertain batean, agian Asironek esan bezala entzierroekin eta zezenketari gabe. Eta epe luzera begira, zergatik ez, tratu txar guztiak deusestatu eta erabili bestelako alternatibak San Fermin etikoagoak eta bai 21. mendeko San Fermin batzuk izateko. Esan duzu, jende berria batu egin dela, oraintxe bertan zenbat kidek osatzen dute taldea? Baditugu bi taldetxo, talde eragilean 10 lagun gaude, eta gero bestelako talde zabalago batean, 30-40 bat. Beraz, mota ezberdinetako lanak egiteko banatzen gara eta jende polita eta interesgarria bildu gara bai. Eta, zuen parte izateko, zer egin beharko luke norbaitek edo nola jakin dezakegu ze ekitaldiak antolatzen dituzuen edo? Orain atzoko Kale Jirafest antitaurinarekin ikasturteari amaiera emango diogu. Bilerak egingo ditugu urrian, azaroan eta abenduan, pixka bat hausnartzeko, eta hurrengo ikasturteari ideiak gehitzeko. Orduan, gure Facebooka hor dago, Iruña Antitaurina, bertan bidali lagun eskaera edo mezuren bat, eta gustora elkartuko gara edonorekin. Baldin badauka helburu hori, helburu zorrotza, baina guretzat egingarria dela zezenekin bukatzearena. Espero dugu helburu horiek epe labur edo luze batean ere betetzea. Hori da. Bai, aber horrela da. Bai, ala bedi. Eskerrik asko gaur tartea eskaintzeagatik, Xaloa telebistari. Zuei. Eta beste bat arte, Iban. Hori da, bai, agur. Oraingoan entzierroetako korrikalari bat dugu gurekin, Julen Iraola. Ongi etorri. Julen. Zer moduz, gaur egunero korrikan ibiltzen zara, ez? Bai, egunero ibiltzen ez, eta gaurkoan bilakin eta esperatako baino hobeto funda egia esan, ondo funda. Korrikalari bat on bat izateko? Ez da zer behar? Ez. Erdian jartzea zezenan aurrean eta aurrea. Tortzea ganakin. Urte asko daramatzazun korrikan? Duela 5 urte hasi nintzen, 2014an, eta 18 urteetakoan hona etorri nintzen jaten aldiz. Eta zergatik piztu zitzaizun grina hori, ez korrikalaria izateko? Zer aurrean? Betianik, uztailan beti atxetzen nintzen San Ferminak ikusteko, amonakin eta familia guztiekin, eta hortik antzitzak egin tortzen, baina familia guztien ez dakak, korritu honik, eta korritu honik inoz. Baina bai herrian badeula, Julen Maira eta Jose Maria Altuna, bai korrikalariak izan dira eta beti referentzia modu izan ditugula. Baina zu ez zara Iruñekoa? Ez, nierra, ez erreatik. Gipuzkoarra eta korrikalari tetoa. Tetoa ez da, korrikalaria. Txikitatik gustatu izan zaizu beti izatenen mundua ikustea korrikalariak eta guzti hori? Bai, beti da, esan dizuan bezala, hori beti atxetzen nintzen eta ze berezia izan da beti nintzen San Ferminak. Esperientzia aldatu egiten alda egunaren arabera? Jende asko dago, egandean beti
jendetsuagoa da, ez? Bai, Entzierroa. normalian bai, egia da, ja lehen urten jende gutxi zegoela eta urte baitara jende gutxi egon dela. Gaur adibidez, bai igual ebian gatikan izan dela, jendea junin dela eta hoi baino atzo baitare jende gutxi zegoen kaldian. Larun bat izateko bintzen. Eta zuen artean ere, korrikalarien artean azkenean familia bat sortzen duzu, lagunak egiten zarete? Bai, berri dago. Azkenean honea etortzea eta denak pasio berdina dugu. Ordu, harremanetan aztezea batekin, besteakin, eta beti zaude jendeakin, eta hoi baita ere oso politia da. Beti esperientzia ona izan alda edo sustoren bat izan alduzu ere? Bueno, sustoak izan ditut, esan gutxi, eskerre honez, baina sustoak izan ditut. Zapalketa eta baina beste hoi bakarrik. Zer pasatzen zaizu egunero burutik momentu horietan, 2 minutu bat gelditzen danean zezenak ateratzea? Dena pasatzen zaitzak. Familia guztia, lagunak, baina gero meia esan koetea hori, akatzea nian lasaitutezea eta zuan bakarrikat pentsatzezu. Bai. Zer aholkatuko zenioke hau probatu nahi duen norbaiti? Aholkatu? Ez korritzeko? Lehen da bizi, enteratu. Nun sartzean eta biena eta pixkat historia dola jakin. Hemen adibidez, Iruñan, entzierroa oso handia, ez da bakarrikan, karrera hon bat itea, animaliarekiko errespetua baita ere badago, pertsonekiko errespetua, tradizioaren errespetua, txuriz korritzeana, eta batzutan betetzea eta beste batzutan ez da betetzea, baina Azken finean, jende askok korrika egiten du, baina ez ongi. Horrek ere zuengan korrikalari errespetuz korrika egiten duzuenontzat oztopo bat izan daiteke, ez? Bai, azkenean norbait zoze gaizki egiten zuenean, egiten dutenean nabaitzea, baina zuzuan pentsatzezu eta hori bakarrik gara, importatzen zu, hasik horrek ikatzea. Eta badaukazu astirik parranda egiteko edo... Egunean zehar, ointxeko parranda botatzea. Zer galdetu behar nizun, seinaleak eta egiten dituzu zuen artean, betiko korrikalarien artean? Norbait, ezagunen badu aldin badago, deitze jozula, barruago sartzeko, kanpoa juteko oso preto zaudelako zuzenak inola, baina hitzen, seinale, esan, normalean izenak esatu dira. Eta batzutan zezenan hundik adatorren, balkoietatik baita ere pista asko emat izkigute izatea, biren lau zuzen atozte aurretik, orduan jartzea eta aurrun zuzen adatorrela bat dizu. Eta hori laguntza asko da, esan. Izan alduzu bilakaeraren bat edo ikusi alduzu orain aldatu egin duzula zure korrika egiteko era edo ez dakit? Lehenengo urtean bai ezberdina izan zen, lehenengo urtea zen ez dakizu zare ondo nola jarri, nola kolokatu, zer referentziak hartu ez zen ikusteko, eta baina hartu nituen referentzia batzu zezenan nun dagoen jakiteko, eta urtik aurrera kalerdian jarri eta aurrera hori bakarri. Oso ongi Julen, ea bihar eta horren egunetan nola dijoan gauza, entzierroa? Suertea den. Eskerrik asko tarteo eskaintzeagatik, Julen. Zuei. Gracias.